Bueno, egun politak ez, gaina hainbeste jende kalean ikustea, emakumeak batez ere, guretzat mugimendua dagoelaren berri da, orduan hori da gure helburutako bat. Lezon zehazki, duela 2008ko mugimendu feminista gutxi betetzen genuen plaza ez, baina urteekin batera, batez ere 2019an ere, naiz eta makro manifestazioak egin bai Donostin, Bilbon, hiri handietan. Lez hori dagokienez, lortu genuen plazak betetzea, lortu genuen emakumeak bertaratzea. Ez genekan erramintarik, gainontzeko egunetan, ez bakarrik martxoak 8 eta azaroak 25-eko egun esanguratxo horietaz gain, emakumeekin komunikazioa, bertaratzea, elkartzeko aukera horiek ez genitun. Orduan urteekin egia da, adibidez orain emakume gehiago gaude taldean, gazteagoak, helduagoak, eta horregatik nabaritzen da ingurunea mugitzen denean ere, guri mugitzeko ere indarra sortzen dela ez. Esan dizudana ez, ez dakagu datu baten erregistroa, baina kontatu dizkigute pertsona batzuk nabaritu dutela agian lehen violentzia bezala identifikatzen ez dutena, hainbeste denbora etxean egonda eta erasoak jasaten, balio izan die konturatzeko batzutan, ostras, violentzia jasatzen nahi nintzen eta nintzen konturatzen orain arte. Eta horretaz gain, zaintzaren inguruan, adibidez, hemen badaude emakumeak, emakumeak dira orokorrean zaintzaren parte edo arduradunak, tamalez bakarrik gu gara, edo gehienetan gu gara, eta azkenean diru sarrerarik gabe gelditu diren emakume horien babesa non dago, ez? Guk bezakegu. Gu Lezotik saiatu ginen Lezo Asanbladarekin batera, Lezo Asanbladaren bidez, de hecho, saiatu ginen laguntza sare bat sortzen pandemian sartu ginenetik, aste batea, bi astera, eta egia da udaletxera bidali genula idatzia gure izen guztiekin, helbidekin, ez? Saiatu ginen. Eta etzen erabili laguntza sare hori, ez genuen lortu sortzea, udaletxearen bidez egin behar genuen, obviamente, azkenean jendarekin kontaktatzeko datuen babesa eta horrelakoak, hori udaletxearen parte izan behar dut, ez dugu hori lortu. Beraz aurten gure aldetik egingo dugu manifestazio girotu bat, saiatuko gara ondo antolatzen, neurriak aseguratuz, ziurtatuz, eta hori, gure hitzalditxo bat antolatu dugu, eta egia esan ziurgabetasun handia da ez dakizu gaina komunikabide asko eta jende asko ari da horren kontra gaur egungo manifestazioetaz inguruan hitz egiten eta gaina martxoak 8ko egunari egurra ematen, orduan amorru pixkat ematen du pertsonaki, ez nago taldearen izenean.